Bengoatik ikustegia Tolosan, Eixo. Zumuz hilalia. Oso, no? Zumuz erretiro bizitzoi. Gaur Tolosan, baina beste egun batean oiartzunen guzi bezko jau, Arrexiko, bea. Plaza honten egin duzan dena, minunetan, Guen dikane mantentzeie azoka bakitzu nola dauden, baina mantentzea, toki berezin gaude, Hau galtzia da, zerbait guria galtzia, Zuezuen garaien, dana azoka izango zen. Bai, azokaz. Nola aldatu bien garaiek, gu aldrebesik edeula, gu jun beharraukeu gu produktu horren bila, harreman horren bila, gu jun beharraukeu. Betu, botako izut esaldi bat, Noiz bihurtu gea gu gure lurralden exotiko. Noiz pikan da begarria garaien garaikoa eta tokin-tokikoa jatea. Askotan esaten dut, nik adibide bezala, ajuteman aldezarrea, arraizopa bat, honik ez dut harrapatu berri nion, orduak berdia, eta orduak gaur egun oso limitatua daude. Bueno, guain bazkatzuzu ordu batzuk, disfrutatzeko, Etxean bakarra, Ze garrantzitsuan, mantentzea hizkuntza, mantentzea kultura, mantentzea, tradizio edo historiarekin lotura bat. Gastronomiare kultura bada. Horregat izaten dut, nortasuna berdugula bai sukaldatzeko, baina baita ere, gure jaiotako hizkuntzaren mantentzeko, ez? Komandak euskeraz inprimitu ditugu, sukaldariak eta zerbitzariak beren burua fortzatzeko euskeraz zer saltzen ari diren ikasten. Nik beti gogoratzen hau, Inglaterrako emakume batek santziana, itxi aurretikan etorri eta santzinia. Zorionak, eta zergatik ondo bazkalduzulako, mantentzen zutelako zuren sustraia, ez? Nik esan nion, ezin dut nire sukaldia ahaztu amakin hasi nitzala, ez da? Aman sukalde hori, kazula jarri eta orduak eta. Guk jendeak esaten ez, Euskal Herrien oso ondo jatea. Zatikan jatea oso ondo. Ia eozin atejo eta goxo jaten dalako. Hau zabaldu gendun, Euskal Sukaldari berriak grupu horrek, gogoratzen az, Martin eta Bilek nola sartu ginen hor, eta urte askoan bile ginen, zabaltzen gure sukaldia kanpuan, munduan zehar. Ameriketan, Berlin, Paris, Japoniara, zabaltzen sukaldian zerbait gertatzen izela. Baina askotan ematen genuen gure sukalde zarra, nik esaten nioten lagunai, gure sukalde zarra munduan da berria. Eta brutal. Iruditzen zait, bagaudela momentu batean, non pentsatzen hasi behar dugu berriz ere, nola eman, nola aportatu. Guk atzeko hori ez baldin badugu iakusten, zuk hasiteko lan hori, inorrek ez du segiko. Nik uste dakagula obligazio bat iakusteko. Zuet zaudenian, beak seitzeko eta beak atzeko harire gauz bera iakusteko eta errespetoz egiteko. Hau da, zu nirekin egiten ari zarena, Zu nahi ikusten ezala boin, Ni zarra naizela eta zu gaztia. Nik kana gutxiokin hasi nintzen,